Arratsaldeon, hori. Ongi etorri Bilbo Zaharra Forumera, gure ikasturtearen azkena esako da gaurkoa, eta bihar irakurriko dugun liburuaren egilea bertan daukagu, biharren hartuko dugu Bilbao liburua, egunaria, eta, urten egiten dugun moduan, saiatzen gara bestean, idazlea bera aldan, neurrian idazle bera ona ekartea. Ez dut gauza handirik esan behar, denok ezagutzen duzuekin diruri benorden, lagunen beste barik berarik pasatuko zatitza, horretara da izan. Eskerrik asko. Gabon, eskerrik asko etortzearen, eskerrik asko Bilbo Zaharra Euskaltegiko goi. Bizitzako opario ematearen, eta eskerrik asko Euskaltegiari baita ere, toki hau iztearen. Osan bi hartu du, deitu zidatenean, deitu zidatenean Bilbo Zaharra Euskaltegitik, Bilbao Bilboa hautatu zutela, aurtengo irakorketarako eta saioetarako gai gisa baita ere. Ez zen ikusita ze zerrenda dagoen aurretik gure literaturako lanik behinak, edo bentsa batzuk hor baitaude, halako zirrara berrezu bat sortu zen nire baitan. Eta hori ez, gainera etorrian nintzen ona, eta hau da polita ez, etorrian nintzen ona besteren lani buruz hitz egitera, forumera. Eta irakurketan ere parte hartuan nintzen, eta hori ez, orain nire liburuaz hitz egitea da pauso bat aurrera ematea bezala, baina ederra da, ez nola literaturaren historia, euskal literaturaren historia hori da, aurretik batzu daude, gero zure txanda iristen da, baina gero zure txanda ere pasatu egiten da, ez? Eta ederra da, horrela ikustu, azkenean katedegi bat gara, besterik ez. Atzo esan nuen, filialean jolastea bezala zela, eta azkenean lehen taldera jauzia ematea, ez? Hona iristea. Eta, halako zerbait da. Ni beti jartzen ditut izenburuak aurretik. Novelak egin baino lehen proiektuari izenburu bat jartzen diot, eta normalean eutsi egiten diot izenburuari. Eta kasu honetan ere gauza bera nuen. Izenburua asmatu nuen eta gero hitzaldia. Orduan, ez dakit oso ondo, zer ikusi izango duen hitzaldiarekin, ala ez. Baina, gustoko nuen izenburua eta horregatik hautatu nuen. Nondik datoz historioak, ez? Izan ere, Bilbao historioen bilduma bat da, eta kontakizunei buruzko teoria bat bada, ez? Bilbao. Zergatik sortzen diren kontakizunak, ze funtzio duten pertsona batentzat, errelatoa kontakizuna ze garrantzitsua den, familia batentzat, herri batentzat ere bai. Azkenean historioek gure burua marrazten laguntzen dituzte, gure burua ezagutzen. Nire kasuan, historioak sortzen dira hemen. Hau da, Ondarruko Zubibarri auzoa. Zubibarri deitzen den zubia. Ikusten duzue? Eta Eskubi aldera geratzen den kaletxe hori Zaldubide deitzen da, eta horkoxea naiz ni. Horkoxea zen gure familia, mindale amata, zeba. Eta gainera historio bitxia dauka auzo horrek, ze familia guztiak ziren abertzaleak auzo horretan. Ze herriko udazabek ez zieten alokatzen etxeak, orduan alokatzen ziren bakarra
ibaiaz bestalde etxeak zituen zelaia izeneko etxe jabe bat zen. Orduan, abertzale guztiak han bilduta zeuden. Bueno, txikitatik entzun ditut istorioak, txikitatik. Adibidez, Susana amonak zaintzen zuen, zerorea zen elizan nagusian, Andramari elizan, eta garbitzen zituen santuak. Baita ere, borratza berenkatu eta sareetan jartzen zituen, arrantzaleen trenetan, horrela berenkatuak joateko arrantzaleak itxasora. Eta horrela, diru bat ateratzen zuen, eta behin, erabaki zuten, Ama Virginia, Doloretako Ama Virginiaren jantzia aldatu egin behar zuten. Eta berri bat erosi zuten. Orduan, Susana, Birramonak, jantzi zaharra berarezat hartu zuen, eta erabaki zuen horrekin hilobiratu nahi zuela. Ama Virginia jantzita, hain zuzen ere. Eta hori zergatik, Ondarroa hain zen pobrea, gare batean, izara batekin estalita ehortzen baitziren Ondarroako biztanleak. Soilik, izaratxo bat, eta kitxo, eta berak horitzen. Izara bat, gainera horretik bakarrik, opa biztan. Ez dintu. Orduan, Ama Virginaren kapa hori berezat hartu zuen, eta horrela hilobiratu zuten. Holako historiak dira asko eta asko entzun ditudanak etxean, eta baita ere gerrako historioak, gerra zibileko historioak, nola, Amona bakarrik geratu zen, zetonak iesek geratzen zuen, frankistak geratu zirenean herrira, eta Amona bera bakarrik egon zen bere alabekin eta bere lobekin, umeitxoak zaintzen, herria gustu egin baitzen, ez? Baita ere, historian aurrera egin da, ezagutu genuen martxoak Hirukoa, Gasteizkoa, zer gertatu zen Txilen, Salvador Allenderekin, eta Portugaleko iraultzaz. Eta euskal literatura zeuden. Liburu gehitxi zeuden, Amonaren etxe horretan, baina euskarazko batzuk zeuden. Artean, Lauaxeta, Lizardi eta Gabriela Arista. Orduan, hortik nator. Zeman didate etxean bat euskararen ganako maitasuna, bi ahoskotasuna eta historioa kontatzeko erraztasun hori. Horrek sortzen du entzuteko gogo ikaragarria. Bi beti izan naiz historioan zaita, eta izan zaita asko, ez? Eta gero kontzientzia soziala ere dago, euskararen maitasuna, euskaltzaletasuna eta kontzientzia soziala ere bai. Azkenean zen familia bat, konserban lantegiaren gainean bizi zena, behian lantegia eta goian etxea, eta familia batzuk, esan nahi dut. Eta kontzientzia hori ere bazaten, langile izatearena, langile kontzientzia. Gero pixka bat, hasi egin nintzen, eta Lizardi, Lauaxeta, Gabriela Aresti horiek mundura zabaltzen hasi ginen. Ni nahiko umelotxatia nintzen eta liburuetan hartzen nuen babeslekua, ez? Eta hasi nintzen irakurtzen oso goiz, munduko literatura. Gogoan dut Latinoamerikako literatura, Estatu Batuetako literatura, hasierako itzulpen horiek iristen hasi ziren 80ko hamarkadan etxera. Eta ez dute garai horretan irakurleek irakurtzen zutela argitaratzen zen guztia, ze etzen asko argitaratzen. Orduan, ohitura zegoen liburuen zutela joateko, eta ia dena kontrolatzen zen. Gabriel García Márquez, ez dakit, ez? Garai hartako
egile guztiak, Borges eta Estatu Batuarrak ere bai. Eta nik gurasoen eta baita ere hemen Bilboko Osaba, Izeba Osaben liburuak irakurtzen dituen oso guztana. Niretzat bilbura etortzea zen, hori ez, oso gauza berezia, asko gustatzen zitzaidan hiria, ondaretik atera eta egira etortzea, baita fizikoki ere, eraikina gustatzen zitzaizkidan, ez? Eta Arriagarekin maite eta geratzen nintzen, Arriagaren irudi horiekin, ez? Eta Bilbon, Osaba Izebe bazuten liburutegi bat, eta nahi egon nuen han egon, Artxandako jolastokira edo parkera joatea baino, nahi egon nuen irakurri. Gero Gasteizera joan nintzen, euskal-filologia ikastera, eta han beste pausu bat emango nuen. Gasteizen suertea izan nuen, 80. hamarkadako hasiera horretan, 80. hamarkada osoa izan nuen Gasteizen. Eta han bazegoen giro berezi bat, idazle asko bizi zenan, eta musikariak, unibertsitatean bertan, Jon Maia bertsolaria, Mikel Urdangarin, Anari, Igor Elortza, Patxi Zubizarreta, hainbat oso giro ona zegoen literaturarako, eta unibertsitatetik kanpo, baita ere, Gasteizko tertulia izeneko bilgunea zegoen, eta hor zeuden Bernardo Atxaga, Iban Zaldua, Miguel Ángel Erustondo, bazegoen talde Manu López, aztuko zaitzo zein, baina bazegoen idazle talde bat, eta asko hitz egiten genuen literaturaz. Orduan, Bilbao hori buruz hitz egiten ari garenean, han ikasitakoaren literatur giro hortan ikasitakoaren emaitza dela, esan dut, Gerardo Martureta. Lehenengo emaitza Gasteizko garaikoa izan zen, bitartean heldu eskutik, poema liburua. Poema liburu hau dator, poesiaren ganako izan dudan maitasunagatik, aurretik, oso gazte, hasi nintzen poemak idazten, Anaia Basoen talde bat, Tuka, zenekoak, oso modernoa ziren. Eta berak lapurtu egiten zizkidan poemak nire baimenik gabe kantak egiten. Orduan, hor hasi nintzen lehenengo argitalpenak egiten, eta gero plaketetan, eta fanzineetan, eta komikia lantzen hasi nintzen, baina poema liburua ikusten nuen oso gauza formala bezala. Iruditzen zitzaidan zela oso gauza, ez dakit, ez? Akademikoa bezala, ez? Eta nahi egon nuen hori, musikarekin, edo fanzinetan, edo bestelako giro alternatiboan ibili. Hori, Euskaldunen egunkarian zutabeak idazten hasi nintzen arte, eta Susako Gorka Arrese editoreak data jarri zidan arte poema liburua idazten. Eso zena, firme, artengo, Durango zure poema liburua aterako duzu. Eta azkenean data hori jarrita eta poema bilduta eta berriak idatzita, atera zen bitartean heldu eskutik poema liburua. Poema liburuak, nik uste dut, orduan, egunkariko zutabeak zirela. Bar Puerto izeneko ikuskizun bat ere egin nuen Mikel Urdangarin, da Josu Izagirre, eta Bingen Mendizabal da talde horrekin. Portuko korrikan, 2001 edo esango zen, eta zegoen gogo bat, nire liburu bat irakurtzeko. Eta atera zen, da Durangon ja ale guztiak agortu ziren,
Ez ziren asko, ze poesia da. Espetxarre asko zirenik. Baina aurretu izirena, Susako esan dut, aurretu da, poema liburua. Eta gero, batean, hasi zen itzultzen, eta lehendabizi atrezen mientras tanto cógeme la mano, gaztelaniaz, gero frantsesez atrezen entretan donemu la main, gero aterazen atzekoa da inglesezkoa, Elizabeth McLeanek itzulita, Meanwhile Tenatan, eta katalana, mientras tant, ez dut hon ikusten, agafa mala ma, bueno, poema liburu bat izateko ibilbide luzea izan zuen. Eta hurrengo pausua, mundu guztiak pentsatzen zuen, nik ere bai, novela idaztea zer. Eta hasi nintzen novela lantzen, baina denbora dezente pasatu zen 2000 batean atera zen bitartean heldu eskutik eta 2008an atera zen Bilbao Niro Bilbao. Lehenengo novela. Nondik sortzen da Bilbao Niro Bilbao? Nik novela idatzi nahi nuen eta gaia oso argi nukan, ez? Arrantzaren gainbehera, hori zen gaia. Euskaldunok itsasoarekin dugun lotura nola aldatu izan den, milak urtetan izan dugun, ehundaka urtetan izan dugun lotura hori, nola batean desagertzen den edo aldatzen den behintzat, ez? Hau da, Ondarruko 1900 eta lauro inguruko argazki bat, portua bete eginda dago, garai hartan 200 bat ontzi zeuden, eta orain ez dira dozena bat izan, ez? Orduan, nola aldatu den giro hori, ez? Nire hautzaroa da hau, horrela egoten zen portua, eta aita ere arrantzalea zen, ez arrantzalea egunez joan da buelta egiten duena, baizik eta urrunera jaten zen, Atlantikora, roka deitzen zen irla baten inguruan arrantzan egiten zuenan, Irlanda eta Eskozia bitarte horretan. Baina ni jakin nahi nuen, edo jaso nahi nuen jakintza. Nola ikusi izan dugu Euskaldunok itsasoa? Nola izendatu dugu itsasoa? Ze izen galdu dira? Arrantza galduta, izen asko galdu dira, hitz asko galdu dira. Orduan, hori jaso nahi nuen. Aktibidade ekonomikoa eta kultura. Eta gero bat zegoen, gauza bat, gure aitona, aitaren aldekoa, ni jaio entzean jahilda zegoen, eta gauza asko ez nekien berari buruz. Orduan, hor, bat zegoen misterio bat, ez? Jakin nahi nuen aitaren bizitza nolakoa izan zen. Orduan, tiraka egin da, hortik sortzen da edukia. Baina forma zer? Nola eman forma? Eta hori, hemen daude Aitzolara Maioren gurasoak, askotan hitz egiten duen berarekin. Forma landu da. Liburu desberdinak, edo filma, desberdinak egin behar ditugu. Ez beti egiten den moduan. Desberdin, aurkitu beste forma bat. Ze literatura aldatzen da forma datik. Literaturaren historia aurre egiten du forma datik. Eta ez zain beste edukiagatik, nahiz eta batzutan bai, baina gehienetan ez. Forma aldatu egiten da, gizartea aldatu egiten dela. Novela aldatuz doa, eta literatura oroar ere bai. Orduan, nik oso gustoko nituen garai hartan forma lantzen duten liburu horiek. Hemen erdian daukazue James Joycen Ulisesen eskema, ez? Nola dagoen eraikia novela zoragarri hori. Goiko gizon hau da George Perec, idazle frantziarra, eta George Perecen novela ere formas oso landuak datoz. Beti, garrantzi handia ematen dio Perecek formari. Adibidez, novela atiatzen zuen
nola izango zen euskaraz, bizitza erabilera... Gero. Eta da eraikin bat, eta eraikin bateko jendearen eta objektuen historiak kontatzen ditu. Aurkiak, mailak, ez dakiz zer dagoen eraikin horretan. Eta, azkenik, idazle modernista bat asko maite duena Virginia Woolf. Virginia Woolfek ahotsekin jolazten du, perspektibekin jolazten du. Ez da kontatzen historia bat ahots bakar batekin, baizik eta ahots desberdinak eta ikuspuntu desberdinak erabiltzen ditu beti Woolfek. Bueno, hau ez ziren nire garaiotako irakurketak. Eta banuen forma lantzeko gogoa, ben gaia argi edukita. Nire galdera zen, zerk markatuko du 21. mendeko literatura? Novela sortzen da kontestu jakin batean, 16. mendean, eta gero bidakaera bat. Kazetaretzerarekin aldatu izanera bat idazteko. Zinearekin, zinea sortzen denean, sortuko da Faulkner eta zer estatu batuetako idazleek nola kontatzeko era bat aldatu egiten dute. Ez denen bitartez, ahots desberdinen bitartez, era bat alde askotarikoak dira novela. Pelikuletan ikasi dute nola kontatu beste da bat dira. Orduan, nire galdera zen, zer markatuko du 21. mendeko literatura? Eta erantzuna zen, sareak. Sareak, internetak, sare sozialek. Orduan hasi ziren sare sozialak sortzen Facebook, 2000 eta... ez dakit sortzi, baina pixka bat lehenago sortu zen, eta bazeuden blogak eta gauza hauek, baina interneta bera, 1990 hamarka sortu zen. Guk ikusi genuen, gure belaunaldiak ikusi du, nola pasatu garen, Amona Susanaren kontakizun horietatik, eta bapatean nola interneta sortzen den, eta hasi ginen lehenengo mezu elektronikoak nik oso ondo gogoan dut, Gasteizko letra fakultatean bidali nuen nire lehenengo e-maila. Orduan, aldaketa hori etortzen da, ez? Eta nik pentsatu nuen, gure bizimodua aldatuko da, internetarekin, sare sozialekin, gero, mugikorrekin, aldaketa horiek eramango ditugu literaturara. Ez? Zineak literatura aldatu zuen, baina novela bat da, eta pelikula bat da. Ez? Eta hau ere, sare soziala dira, eta novela bat da. Hala ere, forma berri horiek inspiragarri dira idazlearentzat. Zergatik? Zer gertatzen da 21. mendearen hasiera? Sare sozialetan norberak kontatzen du, lehenengo pertsonan kontatzen du. Nik kontatzen dut, oan naizela Euskaltzaindiako aretora, Mari Jose Olaziregi entzuteko. Hori kontatzen dut. Testuak oso laburra dira, baina bata besteari lotuak daude. Linkekin, testu batek beste batera eramaten zaitu, zapaltzen duzu, eta hortik beste batera zoaz, eta beste batera zoaz, eta beste batera zoaz. Eta beste ezaugarri bat da, ez dugu egia osoa kontatzen. Sare sozialetan dutik kontatzen da. Norbere erara, ez dut esango bezurra, Fiskat guapoago, bertzen gara, fiskat intelektualako, fiskat alaiako, eta gure alde batzuk estalitik dira, eta beste alde batzuk azpimarratu egiten dira. Orduan, nitasuna, testu laburrak, bata besteari lotuak,
eta fikzioa. Hiru elementu horiekin eraiki nuen Bilbao New York Bilbaoren egitura. Ze egitura da, sare egitura. Sudoku baten antzeko egitura dauka. Bilago naiz, egin dituen apunten bila, baina ez ditut aurkitu zuen gora gutxeko naiz, azken bida jontan, ez ditut apuntak aurkitu, baina, hola, kuadritoekin neukan dena antolatua, non sartu ze kontakizun. Eta da, hola, sudoku baten moduan, bat, irupi bat, eta orduaz elementuak bata bestearen atzetik antolatzen. Beste gauza bat gertatzen da 21. mendearen hasieran eta aniltasun hori lotuak. 20. mendeko artea Marcel Duchamp markatzen du ze kontzeptua. Berak esaten du Duchampek artelan bat ez dela bakarrik polita, ideia bat transmititu behar duela, zerbait esan behar duela. Eta Zebal da Marcel Duchamp artea duena. Zebaldek 21. mendeko literatura erabat aldatu du. Zebal zen idazle aleman bat, baina Ingalaterran bizi zena. Eta Ingalaterran zegoelarik hasi zen ingelesez, alemanez idazten. Bere novela antzeko gauzak. Ez dira ohiko novelak, ez daukate argumenturik, soilik bera agertzen da, hasten da kontatzen, normalean bazterreko jendearen, edo baztertua izan jendearen historioak. Argazkiak saltzen ditu nobeletan, baina batzutan argazkiek ez dute loturarik kontatzen ari denarekin. Nahiko saiakera eta narrazioa nahasten dituen egilea da. Orduan, berak esan zuen, ustea daukat egilearen ziurgabetasuna onartzen ez duen fikzioa iruzurra dela nolabait, eta zaila egiten zait benetan onartzea. Edozein idazkera, non narratzaileak aldez aurretik bere burua tramoyista edo zuzendari legez jartzen duen, testuaren epaile edo borreror legez, iruditzen zait onartezina dela neurri batean. Ezin du jasan giza horretako liburuak irakurtzea. Orduan, Zebalek planteatzen du novelari buelta ematea, kamiseta bat hartu eta atzeko aurrera jartzea. Hori izaten du. Berak esaten du, egilea bera ere joan behar dela liburu barruan, eta personaiek ez dutela zertan derrigor izan behar asmatutakoak. Izan daitezke benetako ezurragarraizko pertsona. Baina behin liburuan sartuta pertsonaia bihurtzen dira. Horrela zer egiten duzu, errealitateaz hitz egiten duzu. Krisi batean sartu ginen, fikzio hutsaren krisi bat iritsi zen, eta jendeak nahi zituen benetako historioak entzun. Orduan, Bilbao New Yorko narratzailea da Kirmen Uribe, pertsonaia guztia benetakoa dira, baina kontatzen dena kontakizuna da. Ez da benetan gertatutakoa gogoratzen duguna. Azkenean, historioak sortzen dira memoria egiteko. Historioen bitartez memoria egiten dugu. Eta gure izaera eraikitzen goaz. Historio horiekin. Gure identitatea. Identitate pertsonala, identitate familiara eta herri identitatea. Eta gaur pena da, ez da etorri atzoko ikaslea. Zehau ekarri. Liburuan, Bilbao dator kuadro hau dator, zati hau bakarrik, zuen ezkerraldeko zati hau, eta gero dator kuadroari deskribatua. Hori apropos egin da dago. Ikusteko, zer ezberdintasun dagoen pertsona jakin batek, idazle jakin batek nola deskribatzen duen kuadro bat, eta hori da era bakar bat, bera bakarrik duena, norbanakoaren irakurketa da, eta gero, dago kuadroa bera irakurleak ikusteko benetan nolakoaren, eta berak nola egingo zuen irakurketa da.
Bueno, liburuan zati hau dator bakarrik, hori, luze hori, eta beste zatiak hau dira. Bere striptikoa da, eta berak esaten zuen, liburuan esaten dela, neskatoak, ez? Neskatoen belan buruak ikusten direla, eta bitxiak dituztela, ikustu dut, bitxiak. Baina gero berak ez zuen ikusi kuadroan, eta nahi bai badaude bitxiak, lekuko pare bat ikusten dut. Da kontrastea, mundu klasikoa, mundu tradizionala, ez? Euskaldunena, eta gero hauek ematen dute hiriko neskatuak direla zatirik gabe, hilea solte, gona motzekin eta transferentzia horiekin. Bueno, kontua da nola kontatzen den, eta orain anekdota bat kontatuko dizuet. Hainbat historio daude novelan, eta oso zaila egiten zait laburtzea, badago estorno baira egitako bidaia bat, badago Bastida familiaren historia, eta Bastida familiako seme batek, aitarekin batera, aita arkitektorekin batera nola entzuen Ondarrotik New Yorkerako bidaia bera, nik gero egiten dudana. Baina, 1926an, diario bat da hori, denetako diarioa, eta hainbat historio daude. Gehienak nahiko errealak dira, nire erara kontatuak. Ze hori ikasi dut etxean, gauzak norberera kontatu behar direla, eta importantea historia dela, eta ez kontatzen dena. Importantea da komunikazioa, importantea da komunitatea sortzea. Eta hor, asmatu nuen, nik horra gertzen den personaia bat, gure amona zela, eta gure hartetan margotu intzuela, eta hori, pixka bat, izteko novela. Makizue, idazleak obsesionatuta goten gara, historia bat zabaltzen baduzu gero itxin bat duzula. Nik hori asmatu nuen eta itxin nuen. Orain ja etxean kontatzen da, benetan amona dela hori. Orduan, ikusten duzu nola, historioak askotan bizitzen direla fikzioatik asko dutelako. Bilbao barruan dagoen novela ez da existitzen. Da hegaldi bat da, hor egilea doa, eta hegaldi horretan, 8 orduotan, dago pentsatzen idazten ari den novela horretaz. Eta hori da pasatzen dena, ez? Hori da, buruan daukan, hori Ulisesen moduan, edo Marcel Proustek ere egin zuen, bere garaian bestera batera, hau askoz fragmentarioagoa da, baina idazlea buruan daukan hori agertzen da novela osoa. Novela bat ari da idazten, material guztia daukagu, irakurlearen eskura jartzen du idazlea material osoa, estorno bera egindako bidaiak. Hizkuntzalari zen da barrutiaren, arrantzaleen hiztegia. Aitonaren kontakizuna. Aitaren itsasontziko datuak. Nola joaten ziren, nola Euskaldunak esklabista ginen, eta beltzak, afrikarrak ematen ginituen, Kuban barrena. Hainbat historio atlantiko daude hor, materiala dago, baina material horrekin eraiki beharreko novela ez dago liburuan. Norberak asmatu behar du novela. Orduan, ez dakit intentatuta nago, idatziko dut Bilbao barruan dagoen novela hori, agian bai, hor jubilatu baino, egingo dut. Izango da la novela luz, egiteko Zazpireun hori, deno nahi dugu, idazte guztio nahi dugu Zazpireun novela. Gero batzuk egiten duten, ez batzuk. Eta nire ustez, aldatu egitelako irakurlearen
funtzioa. Orain irakurlea idazlea bezain impulsua da. Irakurlea idazlea bezain irakurria da. Irakurlea inteligentea da. Orduan, harreman hori aldatu egiten da novela honetan, idazle irakurle harreman hori. Idazlea ez dago goian, idazlea ez dago kanpoan, idazleak ez du agintzen, ez zaitu konbentzitu nahi, ez zaitu eramaten, eskutik helduta. Baizik eta pentsatzen du, hemen daukazu materiala eta zuk egin behar duzu buruan, zure buruan, novela. Irakurlea delako azken idazlea. Irakurlea ere idazlea da, eta idazlea irakurle izatetik hasten da idazle izan. Bueno, ikusi duzuenez, horrela sortu zen Bilbao, eta, bukatu baino lehen halako gogoeta batzuk sartu ditut hemen, niri gustatzen zaizkit planteamendu erradikalak. Sekula ez naiz konformista, sekula naiz izan konformista, eta horregatik kartzelara eraman ditut. Baina gustoko dut. Oso desobediente izan naiz beti, entzun txarrekoa azten da. Eta ondoren esaten da, bera nahi da bere etxeko. Berak nahi duena egitekoa, bera nahi duena etxeko. Orduan, planteamendu erradikala gustatzen zaizkit, ausarte izatea, idazlea, planteatzea forma berriak beti. Ez egin orain arte egin den moduan. Badakizu, idazten ondo, badakizu nola idatzi, ofizioa ez da gauza bakarra. Zerbait berriak planteatu behar duzu. Forma berriak planteatu behar dituzu. New Yorkeko unibertsitatean ematen ditut bi gauz, bi materia soilik laureateko batean, beste urte osoa libre haute naiz idazteko, Amerikarra daukaten gauza batzuk badituzte. Eta bat da hori, ez duzu irakaslea izan, ez duzu kurso edo ikasturte osoan eskolatenan behar, eta 3 hilabetetan ematen duzu, eta beste guztia libre daukazu, zientzia helaria bazara, ikerketa egiteko, idazlea baldin bazara, idazteko. Orduan, storytelling eta fikzioa edo ez fikzioa ematen ditut, eta nik beti ikaslei hori izaten dira. Izan ausarta. Liburu asko daude. Idatzi inork espero ez duen liburu hori. Idatzi memorian, norbaiten memorian, norbaiten bihotzean, norbaiti zirrara eragingo dion liburu hori. Jokatu formarekin eta jokatu emozioekin. Beste gauza oso importantea, emozioak. Arteak emozioa behar du. Orduan, nire asmoa beti izan da forma berriak asmatu, euskaratik mundura. Hartu beharrean eman. Ez euskaraz egin, kanpoan egiten dena, eta euskaraz gutxi bera gauza bera egin. Alderantziz, forma berriak guk asmatu eta munduari eskaini. Ez dakit hartuko dute. Bentsat eskaini. Guk kontatu geure. Bilboaren atzetik, hau izan duen gogoan, 2 nobeletan, Muxe, Euskal Gerra Zibileko umetxo bat, nola jasotzen duten Belgikan, idazle itzultzaile batek, Muxe izenko idazle eta itzultzaile batek jasotzen du, eta hori kontatzen da Muxe, atzo zegin zuen Mariposeko buruz. Eta bestea da, elkarrekin esnatzeko ordua novela, ez? Idazle hau da James McBride, hau da, honi dauka, aita afroamerikarra eta ama zuria. Baina bera, afroamerikarra sentitzen. Hasieran, Lenny Kravitz ere bai, gauza bera da, ez?
ama da zuria, bestea afroamerikarra, edo alderantziz. Eta Lehenik Krabetzek esaten zuen hasieran, bera etzela afroamerikar sentitzen. Baina gero bere buruaren kontzientzia zuela. Eta James McBrideek ere bai, hau da gaur egunean afroamerikar idazleen artean ezagunena estatu batuetan. Gizon honek kontatzen ditu beltzen historioak. Eta nik ere gauza bera egin nuen elkarrekin esnatzeko ordua nobelan. Zaten dut, gure historia barkatu, guk geu euskalduna kontatu behar dugu. Kontatu behar dugu euskaldunoi gertatu zitzaiguna. Eta elkarrekin esnatzeko orduaren asmoa hori zen hasieratik. Zer gertatu zen Euskal Herrian 20ko hamarkadatik 80ko hamarkada arte, edo 70ko hamarkada arte. Zer gertatu zen? Zer lotura dago belaunaldien desberdinen artean, ez? Eta hori kontatzeko Txomin Letamendi eta Karmele Urrestiren bizitzekin bizitzek aurkitu nituen, aspaldi ezagutzen nituen, zuek kontatuta. Eta beti, ez, zelako personaiak buru pelikula batean, iruditzen zitzaizkidan. Zergatik kontatzen dutelako, Karmele bera nola erizaina izan zuen, nola dena galdu zuten gerra garaian, nola gero ere soinka enbasada kulturalean sartu ziren, naziek Europa osoan ibili ziren, baina naziek Europa hartzen dutenean Venezuela doaz, ez? Latinoamerikarekin betian izan dugun harreman hori ere kontatzen da. Eta gero sartzen dira Estatu Batuetako armadan, inteligentzian, espioi gisa. Historia ez duten agutko, baina Asier Altunak orain filma egin du honi buruz. Nik uste dut bi edo hiru ezaugarri dituela orain arte egin dudanak, ez? Alde batetik saiatzea formaz gauza desberdinak egiten, bestetik saiatu libre izaten kreatiboki, eta hirugarrena esan ez diren historio horiek esanen. Isilduak eratu diren jende horien historioak. Jaso. Ze beste inork ez du egingo. James McBride afroamerikarren moduan bereik ez dut egiten, beste inork ez du egin. Dudan guk egin. Idazlea da komunitatearen parte, gure kasuan euskal komunitatearen parte. Baina beti da aurretik, edo albo batetik, bakarrik dago. Idazlea dago bitartean, denborari eta kokadoneari dagokionez. Eduard Said idazle palestinarrak esan zuen. Intelektuala beti dago pixka bat lehenago doa. Asmatuko du edo ez du asmatuko, bere pentsamenduekin, baina pixka bat aurrerago dago, bakarrik doa desertuan, baina bere komunitateko kide da, beti. Gustatzen zait bitartean hori. Muga, beti mugak eusten. Bueno, bizitzak eraman ninduen New Yorkera, orain han bizi gara ez urte osoa, behintzat neguko hilabeteak, eta udan Euskal Herrian eta abenduan ere bai Euskal Herrian. Eta hor ezkerraldera ikusten den auzo hortan bizi gara, Upper West Side auzo horretan. New Yorkek ematen didana da, edo New Yorkera joan naiz beti bultzatu nahi duen indar batek bultzatuta. Eta da jakin minak, besterik ez. Zenbat euskaldun joan diren kanpora, jakin minak edo bizitza behin baino gehiagotan bizi nahi batek bultzatuta, ez? Bizitza birritan, hirutan bizi nahi batek. Ezagutzak bultzatu nahi New Yorkera joatean. Baina
gauza asko ikasten ari naiz bertan, eta gainera, pentsatu nahi dut Euskararen territorioa ere, pixka bat, nire lanarekin zabaltzen ari naizela, apaltasunaz, Orduan, jende guztia galdetzen duen, noiz itzuliko zen? Oraingoz ez dakit. Baina argi daukadana da, nik ez dudala ihes egin, ez naiz inora joan. Ze euskal komunitatearen, euskal munduaren barruan nago oraindik, naiz eta Euskal Herrian ez bizi. Euskal Herrian bizi ez diren euskaldun asko daude kanpoan ere. Oso euskaldun sentitzen direnak. Nami Kaneko, nire itzultzailea japoniarra, oso euskaldun sentitzen da, naiz da tokien bizi. Edo Estatu Batuetako euskaldunak, edo Argentinakoak, atzo ETV-en egon nintzen Claudio Landaren programan, eta euskaraz bikain egiten zuen argentinak bat egon zen zertan. Ikaragarria. Orduan, gure komunitatea ez da mugatzen Euskal Herrira, zabaldu, mundu osoan dago zabalik, eta ni komunitate horren barruan nago. Euskal komunitatearen barruan. Ui? Bai. Eta, liburua dian bezala, Bilbao da izenburua, eta, orain, bitarteko hortan nago, ni horten, Bilbao ere, itzulera. Eskerrik asko. Ordu lapen, Baina galdera bat. Ikusten da, musetik aurrera, zure ikerketak, izaldiak, hori ikusita, dokumentazio dago, eta hori dara. Nire kuriosidad handienara, lehenengoko novelan, ez dakit badagon horrenbeste ikerketari, baina arrainaren erastuna egia da, ikerkatu duzu, zer? Bai, hasiera hori egia da. Arrainek eta Zulitzek elkarren antza dute Eustainengatik, ez? Horrela hasten da novela. Eta, bai, Arrainek Zuaitzek ustaia dituzte, hola zeharregakia eginda ikusten da, eta Arrainek ustaia dituzte ezkatetan, eta hori egia da, Rafa Ilusteri galdetu, baina... Ez hori izan, Arrainean egoen erastuna eitana, bazegoen edo ez zegoen. Beste, urrezko erastuna? Bai. Bai. Hori, historia joak ezue, zelan, arrain baten barruan agertu zen gure aitaren erastuna, itsasora joan zenean galdu zuena, eta arrain batek janein zuen, gero arrain hori harrapatu zuen, eta milak arrainen artean hori aukeratu zuen etxera eramateko. Ez dakit hemen dabe matematikaririk, baina probabilidade bat egongo da. Baina zenbakia oso luzea izango da, zero asko horretik. Berdintza baina kontu ez da egia dago ezurra, ez dakit dik. Gozatu iten dute historia horiekin, azkenean da kontakizunen magia hori. Eta gero, ikertzen egon nintzen eraztunaren kontu hori eta tradizio askotan agertzen da, tradizio persan agertzen da, Grezia rekontatzen dute, hainbat tradizioetan gauza bera gertatzen da, eta polita da hori iritsi dela, gure etxera. Nik hori suerte handi aurki dute, ahoskotasuna dena benetan estimatzen duan gauza da. Ez bakarrik ipuinetan,
edo familiko edo herriko jendearen historioak, ez? Kantak ere bai, bertso jarriak, nola, ez dakit, ez garai batean buruz ikasten ziren bertsoak, eta gero belaunaldi pasatzen ziren, ez? Ez dakit orain jarraituko duen edo ez, ni saiatzen naiz, gabonetan bada ere kantatzen, umeekin. Baina niretzako gabonetako gauza ederren hori ziren. Amonaren kantak eta hori denaz. Bazkatzera bildu eta kanta horiek entzun. Magia hori sekuletza eta astuko horren markatu egin. Ez zait estatu batu harrak, urtean. Gehiegi ere bai. Beste galderarik ez badakuzue, baitotzat emango gaurko foruna eta bihar egingo gara. Zortzietarako egingo gara. Berak, ino lehenengo. Lehenengo eta atzana. Lehenengo eta azkena. Eta bueno, oso pozik nago jendea apuntatu delako eta diasporako jendea ere badagolako irakurketan, eskerrik asko horregatik. Eta bueno, hori da, ez? Komunitatea. Komunitatea egin. Eskerrik asko.